bazen behin, salsa euskaraz egiten zuen talde bat. Karibe eta Euskal Herria, Kolombia eta Nafarroa, doinu beroetan elkartu ziren, eta horrela jaio zen Goxuan salsa. Pandemiaren atarian 2020ko urtarrilean piztu zen su hori, eta ez zen itzali. Haien erritmoak dantzan jarri gaitu, eta haien letrak euskaraz, ozen eta harro bihotzetik irteten dira. Salsa klasikoaren oihartzunak 60, 70 eta 80ko hamarkadetako New York, Kolombia eta Puerto Ricotik zuzenean, baina euskararen soinuaz jantziak, berritzaile eta ausart. Emaidan freskura, lehen abestia, euskaldun eta latinoen arteko zubia bihurtu zen. Bueltatzen, berritxarrak taldeari egindako omenaldi sutsua, bihotza kukitu eta irrati nagusitara heldu zen. Eta dantza, beti dago presente. Guanguanko altxilindron, umorea eta errealitatea uzartzen dituen kantu gazi gozoa. Eta loreak eskaintzen, minaren eta diskentasunaren arteko besarkada musikatua. Ez da salsa soil bat, hau bizitza da, kultura da, hizkuntza bat dantzan jartzea da. Eta hori da Goxuan salsaren indarra. Bide berriak ireki, bihotza gukitu eta plazak piztu. Urte batzuk pasa dira taldea sortu zenetik, baina Goxuan salsa taldea noiz eta akaso zein helburuarekin sortu zela errango zenuke? Bueno, sortu zen urrats ez urrats. Ez zen gau bateko pedrada izan, baizik eta gau batzuetakoa, nolabait esatearren. Artista latinoak Europara datozenean etortzen dira normalean bakarlaria bakarrik, abeslari potente bat, eta zuzendari musikala. Eta tokian toki antolatzen dira orkestak edo bandak berariei laguntzeko. Orduan, horrelako kontzertuetan sortzen da zirkuitu nahiko itxi bat, bertako musikariekin, eta hor sortu zen, lehenbiziko ideia. Hor ezagutu ziren bizpahiru musikari, han eta hemengoak, eta bertan erabaki zen talde egonkor bat sortzea Iruñan. Eta behin hori atonduta, erabaki zen talde hori Iruñekoa izanik, hemengo kulturaekin uztartzea, han eta hemengo musikariak elkartu eta euskaraz egitea. Eta prozesu hori luzatu zen, tartean pandemia bat, ere, baina aurrera atera zen, Kolonbiako musikariekin eta Iruñeko musikariekin. Ez dakit balorazio bat eskatzen badizut, ez dakit ze balorazio egingo zenuke taldearen sorreratik onat. Bueno, egiten gabiltza gure bilbidea. Lehenbiziko urtea bereziki izan zen, jotzen genuen musika hori ongi ezagutzeko eta ulertzeko eta zertan ari ginen jakiteko, nahiz eta talekide erdiak dagoeneko bazekiten. Hor ikasi genuen
gure aldetik, irundarrok ikasi genuen saltsaren lenguaia, eta kolonbiarrek ikasi bat izan zuten pixkat gure lenguaia literalki, bai? Eta euskaraz jarri genituen kantatzen. Eta batez ere, hori lehenbiziko etapa hori izan zen pixkatxo bat ikasteko, horasi ginen pixkatxo bat bertsioekin, eta orain gabiltza gure lenguaia propio hori sortzen eta bilatzen. Akaso, nik buruan pentsatzen, paradogikoa dirudiez, Euskal Herrian erraten da ez jendea lasaiagoa dena, ez duela dantzatzen, elkartua dantzatzen duen personekin ez? Bai, hori da. Bai egia dela eszenatokian gu ez gaudela behartuta dantzatzera, baizik eta dantzarazten, eta horrek aldatzen du desente kontua. Baina bai, bitxia da, oso nahasketa bitxia. Eta kaso ere, lan egiterako orduan igual alrebesez, beraiek normalean igual akaso ideia dugu beraiek lasaiagoak direla eta lan egiterako orduan, eta igual gu akaso ez. Hor, akaso uzartzen dira bi gauzak. Bai, topikoak nonbaitetik datoz. Eta bai, lan egiterako orduan, ikasi behar izan dugu ere batzuk besteengandik eta kontagiatu gara ere. Oda, gu lasaitu gara eta haiek pixkatxo bat espabilatu. Orduan hor, erdiko bidean topatu gara. Ez dakit hasieratik argi zenuten euskaraz egingo zenutela. Ba, badagola bertze kantaren bat, imaginatzut erderaz, guanguanko altxilindron, imaginatzut hori euskaraz ez dela, baina ez dakit euskaraz egiteko auto hori argi zenuten. Bai, erabaki zenean hemengo talde bat sortu eta planteatu genuenean hemengo hizkuntzan egitea, era naturalean egin zen. Guretzat naturala zen hizkuntzan egitea eta haiek oso ongi hartu zuten, erabat logiko eta naturalki hartu zuten, irakatsi behar izan genien ahoskera eta bilatu behar izan genituen bideak, baina ustut emaitza polita izaten ari dela. Izaten ari da eta izan da, uste dut, zuen kanta asko irratietan pila bat entzun direlako zez. Ari dira zabaltzen, gure pena momentu honetan da batez ere bertsioak, ari direla entzuten, oso harro gaude gure egin ditugun bertsioetaz eta nola hartu dugun oso ezagunak diren kantuak eta gurera ekarri. Baina nahiago genuke, berez erabat gureak diren kantu horiek gehiago entzutea eta gehiago zabaltzea. Eta horretan gabiltza. Igual akasore hasieran emaidan freskura edo berritxarraken bueltatzen kantuak hartu zuten hortzadarra edo ez, eta horrekin geratu garela, imaginatzen dut. Batez ere bueltatzenek eklipsatu du beste guztia, dirudienez. Eta pena da, iaz atera genuen bigarren diska, oso diska ona dela uste dugu, humilki. Eta badira bertso bakarra dago bertan, beste guztia gure kantak dira, eta badago varietatea eta uste dugu kalitate handia dagoela ere, baina antza ez du izan horren besteko bultzada lehenbiziko bertsio horrek bezala. Ez dakit atzera begiratze horretan 2020ko urtarrila horretara joanez, ez dakit ze emozio edo sentimendu nagusitzen zaizkizu barru horretan? Bueno, batez ere, atzera begiratze horretan nire mugarria jarriko nuke benetan izan zen lehenbiziko kontzertua. Ez programatu da zegoen ura, martxoko ura eginetzena, baizik eta 21ko ekainan egin genuen ura. Ze, klaro, gauzak pila bat aldatu dira ordutik. Izan zen kontzertu bat Totem Aretoan pandemia betean, jendea eserita, eta orduko gure pianistak zioen bezala, jendea zegoen, erdaz, esan zuen, la gente se estaba bailando encima. Eta egia zen, zegoen ikusten zen ezin egona aulkietan, ezin zen altxatu, debekatuta zegoen. Eta pentsatzea nola lehenbiziko kontzertu hartan bete genuen aretoa lagun eta familiaren artean brasa ematen, baina lortu genuen betetzea
Eta orain ja, pues nola ari garen ja beste bide batzutara irekitzen eta beste egoera batzutan kontzertuak ematen. Uste duzu etxean egote horrek igual lehenengo kontzertua egin ezin ahal izatea egin igual akaso ere taldea gehiago ondu zuela eta ateratako produktua ere gehiago ensaiatzeko denbora eman zuela edo? Neurri batean, claro, eman zigun denbora kontzertura askoz gehiago prestatzeko, askoz gehiago ensaiatzeko eta ulertzeko zertan ari ginen, dudarik gabe. Baina hala ere ez dut uste nahiko genukenik olako kontzertutara bueltatzea. Ez uste dut zuk eta inorez, baina bai da gauza bat, eta ez dakizuen kasuan ala izan zen, edo ala uste duzu izan zela, bertze taldeekin hizketan, 2020an sortutako bertze talde batzuekin hizketan, ez dakit nik behintzat, konklusio ateratera naiz, eta beraieri ere helarazi diet, eta batzuk baiezko erraten didate, igual akaso ere, pandemian aurretik, edo martxoan egin behartzen duten kontzertuara ezin izan zen egin, 2020an egin zenuten kontzertua. Kontzertuak egiten hasi ziren momentu horretan, denak geunden zerbaiten beharran, mundu guzti, dena bukatzen, sarrera guztia bukatzen ziren. Ez dakit uste duzun ere horrek lagundu zizuela taldeari, izen bat, bun bat lortzen edo bueno ez, azkenean dena betetzen zen, denak genuen gogoa joateko eta igual akaso horrek ere lagundu zuen taldea. Bai, neurri batean, argi eta garbi, ze aforoak betetzea ere hasteko askoz errazagoa zen. Aforoerena askoz errazagoa da betetzea osoa baino. Baina, claro, bazegoen gogoa zer ikusteko eta kuriositatea eta, nik uste gureak ere piztu zuela bere biziko kuriositatea, bai gure komunitatean, bai komunitate latinoan. Nola duzue talde antolatuta? Pila bat zarete. Ez dakit baten batek nork erabakitzen du zer edo ez dakit nola duzuen talde antolatuta? Badugu zuzendari musikalaren figura, dela Julen Leuza, dela entsaioak antolatzen erotzen dena, arregloak egiten dituena, logistikak kudeatzen saiatzen dena, hori bai ez dagoela modurik, baina bai bideratzen du erabaki artistiko guztiak berak, guztio daukagu zer esanik horretan, supuesto, badugu iritzia emateko aukera, baina erabaki gehienak eta garrantzizkoak bere esku daude eta normalean ados gaude, esan ditut, kriterioarekin egiten dira eta normalean ados gaude, baina edonola ere berak dauka pisu handiena. Eta logistika aldetik, eromena. 14 izan da, ez da batere erraza. Ez da batere erraza, ez entzaiatzeko elkartzea, ez da kontzertuera joateko, ez da, dena da askoz komplikatuagoa 14en artean. Baina betitik argi izan duzue, ez dakit hasieratik 14ak 14 zineten hasieratik, 14 jarraitzen duzue? 15 ginen, berez. Baina abeslari bat galdu genuen bidean. Berez, hasieran 14, zeren Klaudia atzegoen hasieratik, baina bat besteangatik aldatu ginen. Izan ginen 15, eta bat abeslarietako bat Madrilera juntzen bizitzera, eta ez genuen ordeztu. Baina bai, argi genuen formatu handiko orkesta izan nahi genuela. Gure musikak ez daukala formatu txikia edo akustikoa edo ez da rock talde bat bezala agertu daitekela gitarra batekin eta listo aurkezpen batera gurea da edo dena edo ezerrez. Da pixka eta arriskatua puztu bezala, baina horretan gabiz. Galdetu behar nizun eta denei galdetzen ditez hau entzuten ikusten ari dena eta Goxoa salsa jartzen duena ez dakit ze musika motarekin aurkituko da. Nik uste dut hasieran entzun izanen dutelakoz kanturen bat, saioaren hasieran. Akaso, justo elkartasi baino lehen, erran diazu ez, gehienetan erraten dizuetela, zuek izan zarete lehenengoak hau egiten, zuek asmatu duzue, eta erran diazu ez.
Ez. Zai dut, beti ematen du iraultza bat, ez dakitzer euskaraz, rock and roll euskaraz. Bueno, Niko Etxartek egin zuen rock and roll euskaraz, ez? Bada zegoen rock and rolla, berak euskaraz kantatzen zuen, eta ekarri zuen heavy metala, ekarri zuen Zutagarrek, bueno, pues existitzen zen, eta ez da, era naturalen egin dugu, lehen esan dizudan bezala. Baina, egon dira aurrekariak. Inigo Muguruzaren Jose Ripiau, bazituen zantzu latino batzuk, gehiago kumbia eta merengeak, baina baziren alakoak. Gero La Jodedera ere talde kubatar euskalduna, eta zarautzekoak uste du direla Tiktara. Zai dut, badira aurrekariak, badira saiakerak, guk egin duguna da, gure referentzia izan da, 60-70 hamarkadako saltsa orkesta handiak, New York eta Puerto Ricokoak, horiek hartu eta hori bai izan garela, igualan kasartzen dut, baina uste dut bai izan garela lehenak, baina hori ez da ere titular handia. Bueno, ekarri dugu hori gurera eta esan dizudan bezala, modu naturalean. Akaso, errantako estiloietan inspiratzen zaretela errango zenuke kantu berriak sortzelako orduan? Bai, batez ere, hori esaten dizudan, gure referentzia nagusia musikalki Grupo Nietzsche talde kolonbiarra da. Entzun nahi baduzu saltsa, gure estiloko saltsa, hori da guk kopiatu duguna praktikamente, ez tal cual, baina bueno, hortik goaz. Eta musika berria egiterakoan, pues, bai saiatzen ari garela erreferentzia berriak edo erritmo berriak bilatzen. No? Azken diska honetan sartu dugu kumbia bat, badago bolero lasai bat, aurreko diskan bazegoen ere txatxatxa bat, ez da izan dena salsa, akademietako jendeak bai nahiko duela, baina entzulearentzat pixkat astuna izan daiteke. Ez dakit, bost urte hauetan nolabaiteko aldaketa edo horik nabaritu duzuen zuen musika egiterako orduan, ez dakit hasierako CD horretatik bigarren CD honetara aldaketarik egon den, ez estiloan baizik eta ez dakit soinuan edo... Bai nabaritu dugu, batez ere grabatzerako orduan, ja barneratu dugula lenguaia, eta gure artean hobe ulertzen dugula, eta grabatzerako orduan erraztasun handiagoa daukagula. Lehenbizikoan kostatzen ditzaigun elkarri entzutea, enpastatzea eta pues, kaminar, esaten dena, ibiltzea denak elkarrekin eta soinu politarekin. Nik uste lehenengotik bigarrenera hori nabaritu dela asko. Eta bestetik, hori, ja gure ahots propioa bilatzen eta sortzen gabiltzala, eta kantu propioak sortzen bertsoetatik haratago. Logikoa denez, lehenbiziko urratsa bada bertsoak egitea, ulertzea zertan ari garen, ez? Eta behin hori barneratu duzula, zure bidea egin. Eta horretan gabiltzan nik uste bai aldaketa handia dagoena lehenengo zedetik bigarrenera. Zuen bidea aurkitzeko nahi horretan, ez dakit zer eri kantatzen diozue? Gai tipikoak. Batez ere saltsan gai tipikoa amodioa eta batez ere desamodioa direlarik. Eta gero batzutan ez dakigu guk nondik jo eta laguntza eskatzen dugu inguruko lagunei letrak egiteko. Eta badugu kantu bat funtzionarioen egonkortasun horri kritika fina egiten diona. Eta letra egin zuenak esan zigun argi eta garbi zela pantomima fullen sketch bat kantu egina. Eta nola, lana utzi eta saldu nuen furgoneta, bai, hortik doala. Bueno, pues denari kantatzen diogu, bai, alde batetik amodio eta desamodioari, bizitzari orokorrean eta gauza filosofikoak ere badira hortik, bai. Badugu beste bat, buelta asko ematen dion pertsona bati, jo que se, pues, denetarik. Eta, claro, latinoek ere sortzen dituzte euren kantak, eta haiek batez ere zentratzen dira haien referentziak direlako amodio horietan. Akaso galdera hau,
denei zaila egiten zaien galdera bat da. Egitea erresa da, baina ez dakit, badago abestiren bat toki berezia duena zuen musika proiektuan zuretzat? Niretzat? Zuen kantetan errango dut, Bai. Bueno, nik estima handia diot Libelula izeneko kantuari, badela berez bada desamodio kanta bat, bai, bueno, bikote baten haustura eta gero sortzen den hausnarketa bat, eta nola buelta eman aldiogun denari eta aurrera egin eta holan. Baina nire kasuan berezia beste esan nahi bat hartu zuen nire inguruko pertsona hurbilaten eriotza eta gero, eta nola bere faltan esan nahi berri bat topatu niola kantari, eta beti gozatzen dut gehiago ordutik, gozatzen dut gehiago jotzerakoan, eta nola laguntzen nau buelta ematen eta aurrera egiten, bai. Zuen estiloa ikusita, ez dakit, galdera hau, ez dakit, normalean galdetzen dut ez, normalean egoten delako kanturen bat edo igual holtzaren gainean ez duela ongi funtzionatzen, edo nabaritzen dela kontzertua edo jendea bera doala, ez dakit zuen kasuan badagoen horrelako zerbait. Gure kasuan gertatzen dena da, karo, saltsa kantuak normalean oso luzeak dira. Era 5 minutu ingurukoak, 4, 6, bai, izan daitezke bataz beste 5 minutu ingurukoak. Orduan badira kantu batzuk ja askotan jo dituzunean, ja astunak egiten zaizkizula zuri. Bai, jotzerako orduan. Ikusten duzu jendea gozatzen duela, baina zuk begiratzen duzu, jode, hendik badagoaz bigarren estrofa eta falta dira 7 eta korua eta soloak eta bai egiten zaigula batzutan pizkatxo bat astuna baten bat, baina jendeak gozatzen du. Batez ere ikusten duguna da gehien hurbiltzen den jendea dela dantzatzera datorren jendea. Orduan jende horrek nahi duena da 7 minutuko kantak eta buelta gehiago eta benga eta gira eta orduan hori eszenatokirik gertu daukazularik berdin dio, ez da nabaritzen berakadarik naiz eta atzeko jendea urruntzen egon. Zeren ikusten dituzunak dantzan daude hor aurrean. Beste gauza bat da, zer sentsazio daukagun eszenatoki gainean.
Eran duzu ez, kanta luzeak, ez, eta egualak kasu zueri, mazakit, astuna egiten zaizu ez, baina errepertoria aukeratzeko orduan, nola egiten duzue? Kanta luzeak izanik, ezakit baduzuen baten bat, erdian igual lasaiago egiteko edo ezakit? Bai, dabiltzen dugun irizpidea batez ere da, bueno, alde batetik fisikoa, claro, baitugu metalak, baitugu tromboiak, baitugu trompetak, eta oso instrumentu fisikoak dira. Nekea somatzen denean, ezin duzu mantendu hemen goian. Orduan, egiten duguna hor da atxeden eman, batez ere trompetei, ze gogorragoak dira kantak haientzat, eta gero erdian ere badugu parte bat, hori pixkatxo bat lasaiagoa, naiz eta kanta luzeak izan beti, hori mantsoagoak direnak eta eskertzen da gero berriro gora eramateko. Nik uste edozein estilotan edozein taldek egiten duen bezala, bai, goian hasi, pixkatxo bat jaitsi erdian eta gero berriro goian bukatu. Hori uste dut unibertsala dela, kontzertuetarako. Entzaiatzen duzuen lokalean gaude? Nola antolatzen zarete entsaioak egiterako orduan? Hautsez beteta egonen da lokala. Batez ere funtzionatzen dugu, 14 izan da, funtzionatzen dugu entsaio sekzionalekin. Elkartzen gara alde batetik basea ditzen dena, direla 3 perkusionistak, basua eta pianoa. Bestetik entsaiatzen dute ere metalek, 5 metalek, 3 tromboiek eta 2 trompetak. Eta bestetik ahotsek. Gero noizean behin egiten alugu, base eta ahotsak, base eta metalak, baina oso zaila da 14 elkartzea. Lortu izan dugu, batez ere data garrantzitsuren bat baldin badago, kontzertu potente bat edo halakorik, holakoetan bai egiten dugula esfortzu berebizikoa eta elkartzen gara, naiz eta asteazken bat gaueko 10etan izan. Data berezi erran duzu, imaginatzut kontzertoi buruz hizketan ari zarela. 5 urte hauetako ibilbide honetan kontzertu bat bakarra aukeratzea eskatzen badizut? Bakarra? Igual iazko zentralekoa. Ia zentralen jo genuen, precisamente bigarren diska hori aurkezteko, bete genuen, kristona gozatu genuen, oso ongi joan zen, eta oso gustora egon ginen, baina, karo, badira beste behin ere egon ginen zentralen, oso gustora ere, atortxun ere egon ginen iazko abenduan, eta oso kontzertu handia eta potentea izan zen. Bueno, izan ditugu kontzertu berezi eta politak, baina niretzat, igual zentraleko gura. Ze izan zuen? Bueno, hori, aurkezten genuela diska berria, prestatu genuela pila bat, atera berria zegoen diska eta harrera nahiko ona izaten ari zuen, eta mimo handiz prestatu genuela kontzertu hura. Asko gozatu genuen, oso ongi joan zen, eta etxean jotzea beti dela berezia. Ez da berdina kontzertu hori egitea hemen edo Donostin egin genuela ere. Imaginatzen dut, 14 partadi izan da autogestioa taldearena zaila izango dela. Ezakit zuen kasuen nola egiten duzuen lan? Kontzertuak bilatzeko orduan? Bilatzerako orduan... Bidean produkzioen bitartez egiten dugu. Saiatu ginen, lehenbiziko urtean ibili ginera gure kontu, eta gertatzen zaiguna da, uste dut musikari gehienei gertatzen zaiguna da, ez dugula horren beste balio diru askatzerako orduan. Zai dut, asko baloratzen dugu gure lana, baina saltzerako orduan kostatzen zaigu. Orduan, etzen erreza udaletxetara joatea esatea honen beste balio dugu, edo beste nonbaiti, baukagu guztia, ezin da. Orduan, lan hori beste batzuen esku uztea, azkenean, alde batetik zerbait iguko egiten diozu, zenbait erabakiei uko egiten diezu, baina bestetik lasaitasuna baduzu, arduratuko da beste norbait hor borrokatzeaz diru kontuak. Hasieran egon ginen lasturrekin, baina azken 2 urte hauetan, hori, bideanekin eta
eta oso pozik egia zen. Errango dizut saltze hori, uste dut ez dela bakarrik musikarien, artisten artean, Bai. ez bakarrik musikariak, uste dut, bai, argazkilari. Suposatzen dut, baina... Hor nik uste hor, artistai eta eitorerosen mundu horretan, zaila. Espektakulo ez da hori direna, bai. Uste dut hor deneri zaila egiten zaigula, kaso hor, gure buruari prezioa jartzea. Bai, hor sortzen da representante buitre horren figura, bai, baina, bueno, lasaitasuna ematen digu horrek. Ez dakit ibilbide honetan erronka edo oztoporik aurkitu zareten eta arrandu zuen, bueno, polita izan da, bide hau, eta baina onat. Osea, ezin da jarraitu gauza bategatik edo beste batengatik. Bueno, oraingoz ez dugu hori planteatu inoiz ere. Oraingoz badugu ilusioa, badugu gogoa eta uste dugu oraindik badugula zer eskaini. Eta horrekin pozik gaude, baina unea heltzerakoan ez da bat ere, ez dut uste inor harrituko zenik esango bagenu, bueno, hau eromena izan da, onaino. Baina oraingoz badira gogoak eta ilusioa eta uste dut zeo zer polita daukagula eskaintzeko. Erronketatik asmo berrietara salto egite dut normalean, ze asmo berri ditu taldeak? Bueno, iazko denboraldian izan genituen ia 30 kontzertu, aurten ematen du gutxiago izango direla, baina nik uste gure baza handiena direla zuzenekoak. Orduan, gaur egun gainera nola hitz egin dugu lehen, CD-ak eta formato fisikoak eta olako bildumak ez daukate horren besteko zentzurik, baizik eta noizean behin kanturen bat ateratzea, o bizpahiru, olakoak. Bai, aterako ditugu gauzatxoak, txantxaka, baina helburuan ikustu dutela albezain beste jotzea eta ideala litzateke profesionalizatzea, baina garo, 14rentzako soldata ziurtatzea urte osoan zehar, ziurtatzeko entsaioak ere egin ditzakegula oso utopikoa dela uste dugu. Orduan, bueno, albezain beste jo zuzenekotan, musika berria atera noizean behin eta gozatu egiten dugunaz. Zaila da ez musikaz bizitzea, ez bazara irakasle edo ez, honetaz bizitzea zaila da. Bakarrik jotzeaz nahiko ezinazko, praktikamente. Eta are gutxiago 14 talde batean. Baina tira, bueno, estra bat baldin bada edo asteburutako lana edo udakoa behintzat, bueno, atera daia lana hortik. Nola partekatzen da bizitza pertsonarekin ere hori ez? Bueno, ikuste kontratuan dagoela hasiera-hasieratik, ez? Hau da dagoena eta hartu da utzi, baina hau da dagoena. Bai, bueno, asteburuak kanpoan, soinu frogatik bueltaraino, baina gero behin holtzan zaudenean badakizu nahiago duzula hor egotea etxean baino filme bat ikusten. Etxekoak igual ez du gauza bera uste, baina baina bai moldatzen gara eta gozatzen dugun heinean bideaz eta furgonetako ibilbideaz eta holakotaz pues jarraituko dugu. Ez da erraza guztartzea hau, desde luego. Ze gero astelena heltzen da eta oraindik ez duzu atxeen hartu, baina tira. Oraingoz indarra jarraitzen duen bitartean, bueno, jarraitu ezakogula uste dugu. Aurreko galderan, bueno, zure erantzunean CD-i buruz hitz egin duzu, ez? Fisikoa duzuela. Zerk eramaten du gaur egun ere talde batek zerbait fisikoa ateratzera? Nostalgia eta romantizismoa, erabat. Bai, nik uste dut bagarela taldekietako orain bote prontoan 3 behintzat, ni barne, maite dugula, grabatu dugun edo zer, formatu fisikoan eukitzea, behintzat guretzat. Osea, dut, atera noizbait utziko bagenioke CD-ak ateratzeari, behintzat 5 aterako genituzke, taldekideontzat edukitzeko fisikoan, detailetxo bat edukitzearen, baina saltzerako orduan, desde luego, ez da bideragarria eta ez da errentagarria, desde luego. Baina, bueno, romantiko batzuk gara eta gustatzen zaigu eskutan edukitzea, libretoa eta ikustea, ondola kontratatu genuen Leire Urbeltz artista, egin zidugula diseinu guztia eta lan txukuna geratzen da eta gauza horiek galtzen ari dira. Orduan, mantentzen saiatuko ginateke, bintzat 2 CD-etan egin dugu hirugarrenik baden eta fisikoan ateratzen den.
Zut musikari guztien gauza dela ez, beraien lana fisikoan ikustea ez? Bai, garen belaunaldiagatik, nik uste. Igual, inoiz CD bat erosi ez duen batek, ez dio zentzurik ikusten. Eta igual 5 urtetan ja ez dira egiten, ez ditu inork egingo. Baina oraingoz guk nola bai bizi izan dugun hori, bai maite dugula eskutan edukitzea gure lana. Akaso viniloak etorri diran bezala, igual zedeak ere bueltatzen dira? Ez dakit, naiz ni horren aldekoa. Agian, precisamente nik viniloak erosi ditudalako. Ez dudalako ikusi, ez dudalako hori bizi, ez dut nire bezala sentitzen. Baina, uste dut zedeak, viniloak baino faio gehiago zeuzkala, eta ez dakit hori moldatuko den. Ba, egiteren musikariren bat hortikan, ere kaseten bat ere atera izan duela gaur egun. Hori, ostras, hori ja iruditzen zait, atzera pauso handia, Baina, bueno, gu aterako dugu, argizari zilindro bat. Oraindik hipsterragoa. Ba, zaila baldin bada, bueno, zaila ez, gaur egun gero eta jende gehiago badu ez, vinilo entzuteko etxean ez. Baina, lehenago hitz egin dugu kontzertuei buruz, eta ez, Erranduzu Zentralen egin zenutena, edo Totemen egin zenutena, bete dela, bueno, bete zela. Ezakit, gero eta gehiago nabaritzen ari naiz, kontzertuen asunto honekin, heldu dela boom bat, sold outen boom hau, ematen duela bakarrik 4 pertsonak ematen dutela kontzertuak, eta 4 pertsona horiek betetzen dutela dena, eta ez dagoela bertze kontzerturik ez, eta badaudela, eta begiratzen baduzu, badaude pila bat talde txiki kontzertuak ematen dituztela, eta hor daudela ez, baina ematen du, kanpotik ikusten baduzu, bakarrik 4 daudela kontzertuak ematen. Bai, asuntua da, falta direla aretoak. Eta non jo, batez ere talde txikientzat ez dago non jo. Baituzu 4 taberna kontatu, super prekarioak, eta hor baitela erraza soldauta egitea zen taberna txikiak dira, baina falta da zirkuito bat eramaten zaituena gero, este zirkuito handi horretara, aretoak betetzera, ez betetzera, baina bintzat aukera edukitzeko hor jotzeko. Eta bai ikusten dut, badirela areto batzuk, ja erabat bideratuak daudena diskotekak izatera. Orduan, zuzeneko musikaren alde egiten ez bada, oso zaila da, igotzea, ateratzea tabernen zirkuitoietatik haratago. Eta kontzertu handiak egitea, baina, karo, areto bezala, bakarrik kontratatzen baduzu, aretoa beteko izun norbait, por supuesto, ikusten dena, kanpotik ikusten den gauza bakarra da, sold outen zirkuitu hori. Baina ez da, esaten duzun bezala, ez da erreala. Bai ez, hori bertze talde batzuekin izketan, hori zuk eraten duzun berdina errantzidaten ez, falta dela lekuren bat, kontzertuak emateko, akaso zuk galdu ez behar duzunean ez galdu dirua ez dute izenik eran ez, baina baude lokalak, baina ez, zuk kontzertua emateko lehenengo zuk ordaindu behar duzu, gero nolabait alokatu eta zuk ateratzen duzunarekin akaso bueltatu edo ez bueltatu ez, igual akaso horrelako zerbait ez den zerbait behar da ez? Bai, hori esaten genuena ez, zuzeneko musikaren alde apustu egiten duen zerbait da behar dena, baina zaila dago, ze gero ordutegiek ere mugatzen dute pila bat, eta karo, bizilagunak ere errespetatu behar dira, nik ulertzen dut hori, ezin duzu antolatu taberna xume batean kontzertu bat gaueko 11etan. Baina bat edaki, igual orain nola tardeoa bueltatu den eta berreskuratu diren arratsaldeak, pues igual arratsaldeetako kontzertuak antolatu daitezke, baina iluntasunak ere laguntzen du, orduan, ez dakit, oso zaila da, eta oso ilun dago ez dena, egia esan. Gainera, zuzeneko musikan gero eta zuzeneko gutxiago dago, eta ordenagailu gehiago, eta gauza disparatu gehiago, orduan, hortan ere, ez dakit noraino egin behar dena, uste dut hau fregau handia dela, sartzen ere izena, Ez, egia da, eta uste dut, gaur egun ere, egia da, ez, kontzertu joaterako orduan, egon bartzarela denbora de gente ez, eszenario batera begira. Ere uste dut,
publikoa gero eta ez dela lehenagoko publikoa begiragoten dena, orain mundu guztia mugikorrarekin dagoela dena grabatzen ez, eta igual akaso ere ez dulakoz momentukoa ikusten. Baina ere, gero eta gehiago nabaritzen ari naiz, azken kontzertutara joan naizena, jendea begiratzen egote hori, ez? Ohitu garelakoz uste dut 15 segundoko bideoiek ikustera, ez? Eta uste dut musikarekin berdina pasatzen ari dela, bertze arlo batzuetan gertatzen ari dena, ez? Orain dela gutxi ipuin kontrari batek erraten zidan, ze zaila den gaur egun umeak 15 segundo baino gehiago arreta izatea, ez? Eta uste dut gaur egun ere musikarekin zerbait berdina gertatzen ari dela. Bai, bizitzako edozein alorretan orain behar ditugu estimuluak une oro. Eta flashak, eta su artifizialak, eta pirotekniak, eta dena 15 segundutan behin. Bai, ez duk esaten duzun bezala, behar duzu arreta mantentzea une oro. Eta 15 segundu horiek grabatuko ditut, eta gero beste ordu terdiak berdin zait. Orduan, ez badauzkazu medioak hori egiteko, taberna batean baldin bazaude zure gitarra eta zure laguna basoekin eta bateria bat, ostras, hor pirotekniari gabe eta flashik gabe mantentzea hor arreta, pues are zailagoa da. Baina, bueno, gerta daiteke ere, guztiekin gertatzen dena, ez? Noizbait haustura egotea eta norbaitek erabakitzea, pues nik egingo dut nire movida eta jongo naiz atope honekin. Eta, pues igual jarraituko dio norbaitek, igual bueltatuko gara arreta zabaltze horri. Igual ez dut uste bihar gertatuko denik, baina tira, igual urte batzutan ikusten dugu bolantazo bat. Hor ez dut, lehenengo teknologian pausuren bat eman barra dela, ez? Bai, eta gizartean, eta baina, bueno, gerta daiteke. Ez dakit, taldeari buruz zerbait geratu zaigun hor kontatzeko, zerbait gehiago gehitu nahi duzun, ez dakit lehen urtean ateratako lanari buruz hitz egin nahi duzun? Esan ez dudana, bereziki ez. Nik uste dut, merezi duela entzunaldi bat, merezi duela, ikustea zertan aritu garen, bertsioetaz haratago, esan dut, argi usteaz garela euskal taldeen saltsa bertsioen talde bat, naiz eta horrela ikasi dugun, Osea, ni naiz lehena, ausartu naizela, saltsa arreglo bat egiten, eta egiten duzun lehenbiziko gauza da, bertsio bat, asko zerrazagoa da, bide erdia baduzu egina, baina da ikasteko modu bat, gero hurrengo pausua emateko. Orduan, hurrengo pauso horretan gaudela eta uste dut gauza interesgarri eta politak egiten ari ditugula eta merezi dutela entzunaldi bat. Bukatzeko, eskatzen ari naiz, ez dakit, laguntza bat edo ez 15-16 urteko kuadrilla bati, ez musikan hasi nahi duten oieri, nondik hasi? Bertsioetatik, argi eta garbi, bai. Hasteko bertsioetatik eta, horren aurretiko urratsa, edozein instrumentu hartu aurretik, musika pila entzutea. Mota guztietakoa, estilo ezberdinetakoa, eta streamingak dauzkan alde txar guztietatik bada alde honen bat, eta bada algoritmoak neurri batean laguntzen zaituela. Orduan, gustoko duzun kantu batetik entzun ditzakezu beste 15 antzekoak direnak, eta igual 15 horietatik deskubritzen duzu zure talde gogokoena izango dena. Orduan, hortik abiatzea eta musika asko entzutea eta era ezberdinetakoak horrek irekitzen dizu bidea, gero jakiteko zer egin nahi duzun. Eta gero hortik bertsioak egin, ikasi eta horren ondoren sortu eta beldurra ez izan. Eta igual lehenbizikoa txurro bat da, baina momentuan ez zaizu txurro bat irudituko. Osea, 5 urte barru begiratuko duzu eta esango duzu, hau izan zen lehenbiziko kanta, baina tira. Seguri hirugarrena asko hobea dela eta igual historiara pasako da. Nire partetik behintzat nik ez dudia galderarik, horrekin bukatze dut normalean. Eskerrak eman aizkizut deinat, 14 pertsonen horietatik tartean behintzat zuri aurkitu zaitu dela. Behintzat bat etorri izan dela, bai. Entzaiatzeko ere berdin. Eskerrik asko, elkarrezpadatik.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.